Kaixo, esfera batek sortzen duen eremu elektrostatikoa aztertu ostean, pentsatuko dugu puntu asko jarraian jartzen baditut, ari bat sortu dezakedala, bai? Egiten badut horrela, begira, urrutitik, badirudi, jarraia dan zeo zer dela. Orduan orain, hasiko gara aztertzen ari batek sortzen duen eremua. Horretarako buruan eduki behar dugu, karga batek, eta erabiliko dugu karga positibo batek sortzen duen eremua badela horrelakoa, bai? Izango dela, hemen beste karga bat batin badago, sortzen duten eremua izango da kanporakoa, bai? Hau baldin bada aria, hori da sortzen zaigun eremua. Kanporantza doazen ariari perpendikularrak diren eremu lerroak. Nola aztertuko dugu hau? Gainazal bat hartuko dugu, eta horrelako topologia dokan zer baldin badugu, errazena da zilindro bat hartzea, eta zilindro barruan sartzea eta zilindroak dituen azalerak aztertzea. Hori eginda, erabiltzen badugu orain arte, fluxuaren bi adierazpen horiek berdindu egiten ditugunean, ateratzen zaigun berdinketa hau, badaukagu alde batetik eremua eta azalera eta bestaldetik barneko karga eta ingurunea. Halako zilindro batek edukiko ditu tapa hau eta alboko azaleak. Orduan ikusten baduzue, hemen azalera vektorea izango da eremuari perpendikularra. Eta hemen baita azalera vektorea izango da perpendikularra eta kontrako noranzkoarekin. Koseno 80 gogoratu, biderkaketa eskalar bat egiten dugula eta koseno tetaren araberakoa izango dela. Orduan, eremuak eta azalerak 80 gradu egiten badute, koseno 80 izango da 0, eta bi tapa hauek ematen duten ekarpena 0 izango da. Eta geratuko gara bakarrik, zilindroaren alboko azalerak ekartzen digun ekarpenarekin, bai? Bota atxera bideoa nahi baduzue, hau berriro aztertzeko. Bueno, hau hartzen badugu, jakin barko genuke, marrazketa eman duzu eta matematikan ikusi dituzue baita figura geometrikoak, jakin barko genuke zilindro batek daukan azalera. Eta zilindro batek daukan azalera, hau moztu egiten badut, izango da horrelako zeo zerbait. Orduan, hau izango da BPR zilindroaren perimetroa eta izango da luzea. Orduan, bere azalera izango da BPR bider L, A bider B. Orduan, integralaren barruan edukiko dugu eremua bider azalera eta berdinketaren bestaldean barneko karga zati epsilon. Hori berdintzen badugu, matematikoki ateratzen zaiguna da eremua badela barneko karga zati BPR epsilon L. Zergatik sartu dut L hori beste partean? Orain, buruan eduki behar dugu, ari garela ari batekin. Eta ariak daukan ezaugarria da luzera bat daukala. Guk aztertu nahi dugu, ariaren zati infinitesimal batek sortzen duen eremua gero, ariak sortzen duena kalkulatu ahal izateko. Eta nik definitu dezaket karga dentsitate lineala edo luzera unitateko karga. Karga osoa, zati luzera osoa. Karga osoa, zati luzera osoa izango da luzera unitateko karga edo karga dentsitate lineala. Eta hori, ulertuta, gelditzen zaigun ari batek sortzen duen eremuaren adierazpena izango da lambda zati BP epsilon bider R. Jarraitzen du ingurunearen menpekotasuna aurkitzen, jarraitzen du zein puntuan aztertzen ari garen horren menpekotasuna aurkitzen, eta jarraitzen du kargaren menpekotasuna izaten. Hau dalako karga dentsitate lineala. Bota atxera bideoa, patxadaz ikusi, kalkuluren bat egin, gelditu bideoa, kopiatu, pentsatu, hau ez da dirudien hain zaila eta gainera selektibitatean erdiko pausu hauek ez dizkizuete eskatuko, baina hobe ulertzen badozue. Eta ez badozue ulertzen eta azterketa egunerako buruz ikasi nahi badozue,
ari infinito batek sortzen duen intentsitatea, hemen dozue formula. Venga.